Oñatiko laguntalde bat Ameriketako estatu batuetan egonda udako oporraldixa baliatuta, tartean Boixeko Euskal Jaialdixan be egondia, eta horren berri jakiteko bi kide elkartu ditugu, Gorka Lazkano eta Beñat Madina, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo? Ondo. Ja, oporretatik bueltan, zer moduzko esperientzia izan da? Oso ona. Segula nebentzat segula bizi baiko parajiak eta oso polita. Ondo aprobetxo eta Gorka. Bai, egiz esan, han bertan hori hiru asteen bueltan onga eta egiz esan lekupila bat ikusitu, lekupila baten egon gara eta... Lekupila baten gerotxo behingu horren inguruan berba, baina ardatza bai izan da apur bat Boixeko Euskal Jaialdixa, ezta? Bai, ardatz moan Boixeko Euskal Jaialdixa hartuta, lehenengo hasierako arrazoia esan, bost urtean behin egiten den jaialdi horta, dantza talde bat faden da dantza egitea eta Gorkaia ez, baina ni ondiok dantza taldeko kide izan da, beha izan dakoa eta sortu zen aukeria fateko, ez fateko, apuntau ginen, azkenean ez ginen hartut, baina aprobate ideia horrekin buruan, berotuta dago izten eta igual pentsagoen fatea, hamek estatu batu ikustia eta zentro moan Boixe jarritxa viajea aprobetxetia. Esan behar da, 12 bat lagun, danak oinaz dantza taldien bueltakoak, ezta? Handik sortutako talde bat. Bai, Beñatek esan dugu moan nila dantza taldia itxitea eta beste ekideen bate bai, baina gehixengua ondiok dantza taldian dabilena eta harremana horti datorrena, bai, ez? Beñate beha esan dago, 5 urtetik behin jenda jaialdixa dela, 2008an, zuk zeuk gaina, Gorka, fateko asmoa zeukan baita? Bai, orduan beste laguntalde batekin, horreipe batzuk dantzataldian ibilitako bai, baina oenguan ez dienak etorri, eta bai, asmoa fateko esan, baina COVID-ak ez euskun itxi, eta 5 urten ostian, beste laguntalde batekin, baina bai, azkenean lortu du ara jaitie bai, eta Boixeko jaialdi hori ezautu, eta bide batez, ameiketan bai biltia. Arantzatxoak enduta? Hori da, bai. Zenbat egun intuzue gutxorara jaialdixan, zelako izan da jaialdixa, konta apur bat? Boixen inkeben 2 egun, ez? Saiatu ginen ostirala atzalde baten, asteburu pasau gehen eta astelenian okerrez banau mobiu ginen, ez? 2 egun, hango ekintzak, jaialdiko girua eta hori dana ezauketako denporia bonuzkuna. Eta ezauketan ez dugu nontzateo, zelakoa da jaialdixa, o ze giro arnasten da, edo ze ekintza goten dira? Egarten zen ez zuzela hemen, baina bastante giro euskalduna. Gente euskalduna asko den eta euskaldunak ez ziana bertako ez ziana asko hogeixena familiaren bat euskalduna eukaina, geixengua gaina Bizkaitarrak, Lekeitiso eta Gernika inguruko eta jente pila teuen hemen difan zana, eta baita aitetxa mama euskaldunak izan dago eta egiz esan, pentsa joaten Amerikanuape euskaldun zen hori edo bastante bizitzen egila. Politxo zen. Bai, eta gero hori da, ekintza pila bat, ez? Ara jau eta jai gartezan giruan, ez? Euskaldun giro hori, ikusi geben pelota partiduak, ikusi geben gero ekitaldixa egiten olako rezinto baten edo kiroldegi baten kontzertuak, dantza saioak eta... Dantzak aipatu jozu, tartean Oñatiko dantzape bai, hango dantzaixek ina. Bai, hori justo azkenengo egunean, gu egon ginen azkenengo egunean izan zen, ez, ostiralian, ara jau ginen ostiralian, zapatuak beste ekintza batzu ikusi gen, eta domeka ratzaldian, hango parrokixa edo eliza baten, oinkari dantza taldekoak, neuran aktuazioa bain eta han egon ginen, ez. Guretako hori basan berezi, ez, aurreko danaz gain, arrazoi horretako basan, ez, Oñatiko dantza ikustia eta bertako dantza isekin hartu eman hori itia, bai, ez. Eta harreman horrek eurekin zelako izan dira? Ez du bereziko harremanik. Zan gehiago igual, Oñati eta Boixen arteko harreman hori mantenketia edo, eta guk bertako jentia zaute zuen, egiten bat bakarrik ezauketan Kristina behin baino gizetan hona etorri izan dela, korpusan asuntuatik eta eskusiokin. Eta zan gehiago apur bat, oinkari dantzataldiakin
berriz harremanak estutu edo Eurape onuntzek artea inbitau eta gu urrengo maten be algaden berriz zoan eta holako, gehiago harremana berpizketia ikio baino. Aurpegixak jartia azkenian, ez? Eurape esaten oskuen, ez? Eukaila, ez? Gure berri, gaztioak, bestia, baina ez ginen aurpegixak jarten, ez zian aurpegixak jarten, ez? Eta hori baina aktiboa dian dantzakidiak bertara joan dabe, hoxe bai izan asmoa, ez? Harekin kontaktuan jarri, izenak, aurpegixak zintzuzian ikusi eta aurrera urako harreman hori ja. Esaten ustasun baita Eurape, etengabe ikasteko gogotxu zela, ez da? Galderak inaz eta... Bai, ez, gu aurretik alasnebe ja bertan eguen eta harekin harremana ineben eta alasnebe ikusi benatik tira inja, zerbait esan osten, da Eurape, predisposizio horrekin, zerbait ikusi ezkero, zuzenketako edo gu ikustea eman ginen azkenian eta ez ginen hasi behar etzan momentua hortarako, baina bai hortarako oso prest hartu ziren Eurape. Jaialdi xapura talde bat etxita, boizez gain, beste hainbat leku bizita dut jozue, nundi noa ibilizai gutxora bera? Gehixen bat Mendebaldeko parke naturaletan, Yellowstone Yellowstone goikaldian kokabetan dela. Jo Yellowstoneetik boizea fan ginen eta boizetik San Francisco fan ginen gazkin baten eta San Franciscoan hartu geben autokarabanak eta gero Mendebaldeko parketan. Yosemiten, Mammoth Lakeen, Death Valley, Las Vegas, ez da parkia, baina... Beste modu bateko parke bat igual, ez? Bai, totalmente. Eta gero Bryce Canyon, Monument Valley, Grand Canyon eta viaje bukaere muteko Los Angelesa. Eta egitea, adibidez, Las Vegas bat aipaketiatik, zelakoa da, o ze... Han ez, guztote hori, autokaranetan fan garen momentu horretan viaje luze bat tokauzan horre bai, eta esan ez, asko desertuan, barruan, de repente topaitza hiri handi batekin, dana koloriak, pini bat begibiztara iken dauen gauza piliako eta pauso bakoitzea munten duzunean, zerbait ikusteko dago, ez? Izan hotele barruko irudisa, kasino ezberdinak, bertako jentia, bertan dauzen ekintza, jente pilia. Momentu bakoitzean, zure begixak doia sortara, ez? Faten dira hortara. Taldea onduxa fan zai, ez da hori zela antolatu zain, loiteko, viajeteko... Oso ondo. Ez duki inu problema. Bi autokaran hartu gehen, bere zazpikoa zian, baina bakoitzean 6 hartu ginen. Eta autokaran bakoitzean 6 pertsona loiteko. Viajeako, apura bat astuna egiten zian. Astunak egiten zian viajeak, eta hilau ordutik jaien zen viajen bat, baina, ondo motaketan ginen. Konduzio danon artean iten gehen, bazkeixa, fregagoa hori dana, baita, danok, gura letxua danok jarri gehen, ino horretan implikaiten beste inor baino askoz gehiago, eta danok jarritea, samurtu ikenen konbibentzia. Eta ibilbidea, improvisau izan duzu ez edo hasieratik garbi zelekuta fan? Nik uste dut horren aurretik nahiko klabia izan zela ez, urtarri hiletik gazkinak eta hartu gebenetik, euki izan dugutugula bilera esente ez, bilera horretan pinimal lehenengo eta behin, boizez gain ze leku biziteko ben ikusteko, gero harremana edo kontaktuan jarri ginen boizen geukan lagun batzukin urak ze gomendio eta mutu euskun esateko. Eta gero pitin bat itinea isua edo ibilbidea finkatu da geukala, ingeuna izan zen banatu, bakoitzak leku bat edo hartu eta horren arduria bakoitzak lekuak edo informazioa bertatik etarateko. Eta galdera personalak, ze leku guztosatzu egeixen, o ze leku gingaketa zai? Hau galdera han bat bestiari ingara, ez? Bidaia iten ibiligaien momentu horretan ingara eta nire erantzuna beti izan da, leku batekin nien nintzen geldituko, ez? Leku bakoitzeko leku berezi batekin geldituko nintzen, ez?
Beñatek esan dugu parke natural bakoitzean, ez? Izan dugu rekorriduak, momentu horreik nun animali bat ikusten duzun da, wow, kriston, ez tekitzen ja diferentea dana. Gero Las Vegas, gure, esan gehiena ez, behin etorriko ginean, igual geixo ez, baina berezitza izan zen bai, ez? Oso diferentia, baina aldi berian, danak eukan bere toketxo hori bai. Ni Yosemite ingatuko nintzen, geixen Yosemite guztizaten. Gero beste asko zen, Bryce Canyonek adez, enen espero eta asko harritu ninduen, ze oso diferentia zen beste lekuan handik, eta asko guztizaten leku bat izan zen. Baina bai, hola bat esategotan osotasunia Yosemite. Oso, esperientzia gomendagarri orduan, ez da, edo dako hurrengo urteta behira be. Bai. Beste mundu bat, ez? Hemendik kanpo, leku eta hainbat paraje bizitatzeko oso gomendagarri bai. Oso ondo bikote, mila esker, zuen esperientzien berri mutigatik. Eskerrik asko zuri.